Hemen gaude Atarrabeko Euskaldunon asteko bigarren egunean, eta gaur munduko medikuak elkartetik etorri zaizkigu prostituzioaren inguruko itzaldi bat ematera. Zehazki Iratxe etorri zaigu, eta berak azalduko digu haiek egiten duten lana prostitutei laguntza emanez, eta prostitutek mundu edo gizarte patriarkal honetan duten egoera zein den azalduz. Medikos del Mundo Nafarratik gatoz, munduko medikoak Nafarroan, eta bueno, gaur Karikaluzaren eskutik hemen gaude Atarrabian, pixka bat prostituzio egoera zer den edo nola bizi duten pertsonek, gehiengoan emakumeak direla, azaltzera eta ere bai ikuspuntuak elkarbanatzera, ez? Azkenean arazo sozial bat izanik, pixka bat ere bai nola entzuleek ere bai nola hartzen duten honako ikuspuntu hauek edo realitate hauek eta zera elkarbanatzeko espazio bat sortzeko. Sormenez beteriko bilerak izaten ditugu. Hauetan guztion artean, tailerez berdinak sortu eta prostituzioa jarduten duten klubetara helarazten ditugu. Emakume askoren egoera erreala plazaratzen dugu. Gizartea sensibilitzatzeko helburuarekin. Prostituzio egoeran dauden emakumeei laguntza jarraipenak eskaintzen dizkiegu. Mediku kontsulta zen legediari buruzko kontsultentzat, edo laguntza personalizatu gisa. Klub eta pisuetako irteeretan, prostituzio egoeran dauden emakumeekin harremanetan jartzen gara, eta tailer soziosanitarioak egiten ditugu beraiekin.